Minbiziaren aurkako elkarteak urtero moduan Santa Eufemia egunez, irailaren 16an, elkartaren aldeko diru bilketa egin zuen. Bermeoko herrian lortutako dirua 4.768,40 euro izan da. Gogoratu, ekintza hori gaixo daudenei eta euren familiei laguntzeko elkarteak egiten dituen kanpaina eta programa finantzatzeko erabiltzen dela. Elkarteak voluntarioei zein diruz lagundu duten guztiei eskerrik beroenak eman nahi izan dizkie.